Feijóo jaunaia oso desesperatuta dago, eta ja agerian dago, lehen esan dotana. Feijóo jaunak alderdi popularrari kalte egiten dio, dakan norabidea ez daka inungo zentzuri, bere norabidea ultraeskuinari besarkatzera doian norabidea da, eta geroz eta dependentzi gehiago dakate ultraeskuinarengan. Hor dakagu atzo Valentzian gertatu zena, isa desesperatuta eskatzen Voxeri babesa emoteko, eta beste autonomia erkidego batzuetan ere hori gertatuko da. Orduan, norantza joango dira alderdi popularrak dituen presidentziak, norantza eta zeren truke adostuko dute Voxekin ultraeskuinarekin. Uste dira, egoera hori ere jasanezina dela eta alderdi popularraren barne ere kezka izugarria dago honen inguruan, ze hau ez doia inora, baizik eta Voxi indar gehiago ematiari baino.